Altsasutik, sotora, ama, bisitan igana. Hau dugu hau drama. Zu triste ikusteak, zulora darama. Nola arindu zuri, zauri honen zama? Kartzelako ateen orrua, amaren marrua, barne amorrua. Non dago deabrua? Non dago errua? Hau eraginduenak, nola du barrua? Sototik altsasura, amari bi musu. Egin irikazu, ama, entzuidazu. Gau ilunak egindu, eguna argitxu. Gora bilotzak, ta aurrera altsasu.